anime eta parte hartu. Oin bai, prest gauz bideojoku buruz eitzeko eta Jokoteknian 8. edizio honeri hasieri emoteko. Gaurko biltzarreko lehen izlarize hasier garatzena da, ez da gurekin Jokoteknian parte hartzen daben lehen aldize, izen be 2022ko jardunaldiko mai inguruen partu hartu eban Tartanga ikastetxeko ikaslien ordezkaritza izen da. Egun baina garai hartan bilatzen eban ametsa beteta eta lortute itzuli da lasan leike, garatzena. Gaua Games bideojoku estudioa eratu deu, eta hauren lehen bideojokue argitaratzeko prest dauz, Darby is Here Forever. Hau esan da, zeintzuk dire, Euskal Herri zen estudio independente bat, indie estudio bat sortzeko jarraitzu behar zen pausoak. Hemen gauzkok hausnartuko gendun, zenduen honen inguruen, eta garatzenak horri buruzko gakoak eta gomendizoak eskainiko dozkuz. Gaua Gameseko ibilbide jarraitzute, eurek egin dabezan lorpenak, eurek egin dabezan akatzak, saiesteko be aholkuek eskainiko dozkuz, orduen hasier, nahi osunien, eta eurrera guaz. Me dejo subir chaldize bala, así que... Vale, a ver, ahí... Betiko liga, vamos. PDF ya da como presente, ¿o no? Bai. Ah, bueno, ahí está. Bueno, bakarakituko zaitut. Egun ondan hori, eskerrik asko etortzegatxik. Da, bueno, gaur ikosko dugu nire bilbidea purben, nor naz, zelan hasi naz industri zen. Da, zelan hasi gara, bueno, hasi naz beste irukidegaz, enpresa bat sortzen. Da, ze akats egin dugu zen, da, zelan saiestu horrek akatsak, da, bueno, da, obviamente, akats askoz bez gehiago egingo dugu zela, baina, bueno, más o menos hasteko, zitxuk aldugu zen kendu. Da, bueno, hasi horretik, parkamen nahi eskatu nahi dutxuet, nire euskeri oso txarra da, indela askoetik ozetela euskerarik eitzen institututik, 5-6 urte ja paseo dire, da nire ingurumen guztize gaztelera zitzen dugu, da asko egatzen da, erderakada asko botako doaz, bueno, hau más o menos prestado, da azkenien, bueno, igual ez da inbeste igerriko, baina gero galderatan, igual erderakada asko edo euskainole zingot, vale? Da, bueno, hasiko gara. Bueno, nor da tipo hau, ze ni be, hemen nator industriako gauzari buruz berbetan, baina benetan ez dakit ez ebez. Hasi nintzen ez ebez jakin barik, da hain dino ez dakit, bakarrik emoten naz golpiek como portatilleri, ia zozer pasetan badan, da ia ez dakit joku esaltzen badoten, baina, bueno, más o menos ikusten zer gauza pasetan diren, bueno, más o menos ikasten no? Da orduen, bueno, nor naz, hasier galtzena naz, Gaua Gameseko taldekidea naz, musikalari ze, da artisti ebe, da ikaslie Gaua Gamesen musikalari moduen itzen dut lan, da egun edizen arte ikaslienaz. Da, bueno, hiru lagunekin batera Gaua Gameseko enpresien hau sortzen, da gure lehenengo bideojokue argitaratzeko gauz, urrengo hilabetetan, bueno, estimendeko jarritxe 2025 argitaratuko dugula, baina, bueno, probablemente ja 26-ako doa, hasi argitarako, baina, bueno. Da, hor batez ere indot, azkenen estudio txiki bat gara, da danak ulertu behar dugu, estudio txiki baten bakarrik ezin dugu gure arloko gauzak egin. Osa, nik adibidez ezin dut bakarrik musiki egin. Ez, programazioa behin dut, aunque sea menuek edo programatxaileri altxatien biher gehizenak kendu, edo sare sozialetan sartxie, ez dakut idari bez, zan funtzionetan da bien, baina aunque sea sartu, gauzak egin, ikasi, danetarik egin beharko dozue, azten sarienok estudio txiki baten. Da, bueno, hori esan da, non hasten da nire industriako ibilbidie. Ba, bueno, ni hasieran Tartangan hasi nintzen ikasten, bueno, betidanik
jakin izen dut, bideojoku industrian hasi edo lanein nahi dutela. Da, tartangan amaitzu hostien, big baten aurkitu nintzen, utadeko eta beste entidade batzuko ikasliekaz. Eurek hor, euren bideojokoek ikitzen biezen, da, uste dut, urte horretan utadeko ikasliek premio bat irabazi biela, eta karo. Ni ja, amaitzu nahi nire kurtsoa, da hor presentu nintzen, como, tio, honet tipak ja, en plan industrian dauz ja, beste kasko kodiatzen, da ni ondino ez dakit zelan hasi bez. Da orduen horregaitxik euni hasi nintzen, matrikulantu nintzen, da hileberien game jam baten sartu nintzen, Gaua Gameseko beste irukidekaz, kasualitatez, ondino ez genekin beste izen hori, ez, bueno, genekin izen bat bez. Da, kasualitatez, kide bateri galdetutxon David Arnesek, igual nonok esetzen dugu, Gameuseko direktora, da, kide bat PlayStation Talentzen egon zan, zizillegaz, zakindu nore esetzen modamen, Pentagonal Estudioagaz, da, sarratu hostien, tope ginen, game jam bat ingenun, da, como que Gameusen sartu ginen prototipoagaz. Ez ginen sartu bakarrik game jameko prototipoagaz, apurbet luzetu genuen, da, como que joku oso bateko itxuria hartzen hasi zan, horregaitxek hartuzkuen. Baina, bueno, como sorpresa handi bat izen zan, ze, karo, azkenin Espainia mailako joko guztizen artien gu aukeratxe, como oso sorpresa handiz izen zan. Da, Gameusen pila bat ikizen genuen, baina azke evoluzioa pasada bat izen zan. Hilebetien idearik eso ikitzetik, de repente Alemanen egon ginen, joku ez saltzen. Baina azke hilebetien, kristolako diferentzi ze. Da hor, Gameusien, hartu genuen Gaua Gameseko izena, da joan ginen Gamesconera joku ez saltzen. Bueno, obviamente ez genuen ez eber lortu. Ez da sorpresie, gure lehenengo jokue da, notetan da azkenien publisherrak ez dire tontoak, da badakize bakarrik lehenengo biztan, jokue oso arriskutsua dela, diru ez hartzeko, da azkenien, bueno, ez dugu denbora guzti honetan dirurik lortu, baina hori be akatsetako bat da gero ikusiko dugu zelan saiestu. Da, bueno, da zintxuk dire Gaua Gameseko urrengo pausoek, zaila ikusi dugu, más o menos zerin dugu noin arte, no? Baina urrengo pausoek zintxuk dire. Ba, bueno, más o menos egin dugu joku bat, hau be da como zelan bizi iraun industrian, trampiedeko, ze ekipoko bi gurasakaz bizitzen gara, da bestiek más o menos bierregaz da denbora librietan jokuen itzen da belan, más o menos bizirauten dugu, baina oso gatsa da. Osa, gurasak ez bada osatzien zuri babesteko, oso gatsa da industrian hasieran, azten basau zen, bizirautie, praktikamente imposible da. Da, bueno, urrengo pausoi dire darbi argitaratxie, ezin dut gauza askorik esan, baina publisher batzukaz gauzu berbetan iazozer sinatzen badogun, azkenengo momentuen. Orduen, más o menos, datarik ez dakigu, no surtengo da, baina, bueno, más o menos apurbekiz tardeko da, horregaitxik. Da, bueno, gero urrengo joku edokogu, horregaitxik galdera ikurra hori, ezin dut ez esan, kontratu gaitxik. Da, bueno, joku hori AE bira presento dugu, ze laguntza bat eskaintzen dabe, 10.000 eurokoa, bideojoku, parkatu, itxe gaitxik, ez nahi horatzen. Bai, berritxailean itxekatxa da, niretzako. Da, bueno, finalistan hartien gauz, Espainia maila osoan, pila proiektu presento dire, da sortzi joku hobien hartien gauz, bakarrik dokumentazio arloan, eskerrik asko. Eta gero gure plana, hori laguntxe lortzen badogun, laguntzan erakundien atxien jungo gara, Big Bizkaia, Big Araba edo
beste batzuk dauz be, laguntzak eskaintzen dabienak, edo memoriak prestatzen laguntzen dabiezenak, da oso garrantzitsuak direnak, hasieran, eta ez hasieran, bez, bideojokuen azkenean bizitza osoan edo karrera osoan lagundu aldotxuenak. Da gainera doainik direz, Eusko Jaurlaritzako dire, así que... Da, bueno, oso ondo historia, baina, bueno, hau sobre todo ikaslintzat dire, zelan alzara hasi. Ze azkenen gure ikasketak amaitzu hostien, ez dakigu zen hasi industrian, ez dugu lagunik barruen dauzenak, edo oso zer aldozkoenak esan. Orduen, azkenen nire esperientzizegaz aldotxo dena esan da game maietan parte hartxia. Jentia ezagutxie, da hortik proiektuak ateratxie, hankeza prototipoak, da hortik aurrera iaz jokuren bat komertxalizetan badan, edo talde horretan ondo lan itzen badozun, guztara zauzie dano, da beste joku bat erabakitzen dozue game jametik kanpo, iaz zer sortzen badan. Gero feriatara jutie, gaurkoa modukoa edo beste mota askotarikoa, azken hor jendiega saldo zuen berba, pila bat ikasten zu bestien esperientzatik, ni ez dekot esperientzia askorik, baina bueno, hortik noa geuzak galdetzen, da azkenean duguz Gabo Gameseko gure kontaktuek, da beti dekogu non hori galdetzeko geuzak. Adibidez, egon ginen Bartzelonan ondala hilabete bat, BCN Game Festien, da, gu Arturo Monedero oso lagune gara, da, bera industriako veterano bada, da, arazo asko konpondu dozkuz, baina azkenien beste industriako lagun asko aldo zuzein, esperientzia gehiago dekizenak, eta aldotxuna esan, ia tratu hau ona badan, edo zer aldotein hau lortzeko. Orduen, ezokin bildurrik bez berbaitzeko, ze nibe hasi nintzenien eta honetaraikora juten nintzenien, joku bat jolasten daben, da pire goitzen nintzen. Ez, egin berba jentiegaz, azkenean ben nire esperientzezetik nire joku jolasten dabiezenak pertsonak berbaitzen badoztien, tio, posa sentitzen do, tio, en plan, da como... Ez dakit, azkenen feedbacka emoten txue, zelan sentitudan jokue, azkenen zu be jokue hobetzen zu, azkenen jentie ezetzen zu, oso politxe da, benetan egin berba jokuek itzen da bezen pertsonakaz, azkenen be hortik lan oportunidadek aldire urten be, da oso garrantzitsu da. Da azkenik be, honek Game BCN, Game EUS inkubadorak edo azelerazio programatara jutie, badakit batzuk dauzela, eskamak diezela edo ketimo batzuk diezela, baina ni badakit Game BCN edo Game G direktorak ezetxentez, pertsonana dire, edo Game EUSien egon naz, da kristalako esperientziz egon izen da hor benetan pilo bat ikesten dela. Osa, benetan oportunidade badeko zuen, jun. Osa, ez dau bueltarik, osa, jun bai edo bai, badakizuen eta ez badakizuen bez. Azkenen horre pertsonak pila bat dakize, zure proiektu beste, kanpotik ikusten dabe, da azkenen beste ikuspuntu bat dekie jokue komertzializetako. Da, apur bet, gu egin dugu zen akatsak zeintzuk dire. Como Darby's Kerforben pre-postmortema, ze ondin ez datara, baina badakigu jokue hilingo dala, ja hilde dau da ez da urten bez. Da, jokuen inbertsioa lortzerakoan gelditxun ginen. Alemanian egon hostien, Gamesconien, bi edo hiru Pulitzer-regaz mantendun genuen konbertsazioa, baina esan inora euran, da ez genuen megik bota. Bakarrik juten ginen, ez dakit Bartzelonara, edo Bilbon, edo Pulitzerrak lortzen. Bidali meiak, da ez badabien erantzuten, bidali berriro. Ez etxa eukin artez. Azkenean eurek Pulitzerrak pilo bat mail jasotzen da bie egunero. Da zeurie ikusti oso gatsa da. Da azkenean
pila bat insistu bierzu, ba horrek ikusteko, da, aunque sea esetxa emotie, da, en plan de, que vengan y que te digan, en plan, que no, que te calles, da listo. Baina, por lo menos, esetxa dekozu, da, Google ditu ginen, da hori, que eukin gendun lista bat, como publisher egaz, da beste publisher batzuk hazen gendun berba, en plan, oye, ze publisher gomendatzen dozkuez, en plan, euren portfolioa gure jokuegaz, harremanak ukitzeko do, eta pare bat publisher ez askoen da, ez genuen mehik bebota, ez ziren egon lekuen orduen ez ginen jun, baina, eske tonteri bat da, eta urrengo jokurako super serio jarriko gara horregaz da, benetan albaut zuen ezken du. Kristolako lana da, egunero mehik botatie enpresadari, baina eske egin bierda. Azkenien gube jokuk ekoizten dugu zen personak, azkenien gara edo programatzaileek, edo animadorak, edo lo que sea. Baina azkenien hortik behurten bier gara, da ez da bakarrik jokuentzako lana itxie. Jokuen kanpotik lan asko inbida, da hori da garrantzitsuena, ze bakarrik ez da jokue eukitxie, joku hori saldu inbizu. Da ez basun saltzen ez dozu industriatik biziko. Osa, hobe da, nire ustez, joku txar bat eukitxie da saltxie, que joku hon bat eukitxie da ez saltxie ez. Ezkenien ezke bizin bigu, da horretarako diru bida. Eta, bebai, gure lehenengo jokue da ziretek ezazkoen, en plan, jokue alik eta harinen sarratxie. Ze azkenien gure lehenengo esperientzize da urrengo joku asterakoan edo joku berdine itxerakoan oin, erdize tartuko gonun, da hobiagoa izango zen, 100%. Osa, da orduen, zure lehenengo proiektu alik eta harinen sarratu alba dozun, ziklo guztiz egin je, nahi dut esan, egin jokue, estimen argitaratu, egin sigimendu bat, metrikak begiratu, ikasi aldozun beste, hartu zure jokue, seme bat izen harrien, kurtso bat izango esan moduen. Osa, ikasliek sarienok, en plan, tartan edo arrobek sauzienok, edo esin kurtso, hartu zuen jokuen kurtso bat izango esan moduen. Master bat, berdine da. Ikasteko aukera handi bada, sobretodo lehenengo jokue, da horretarako erabili. Asko irauten badaben gu ja daragu urte da erdi jokuegaz, esaskuen urte bat ja paseuen ginera. Osa, hori baino gitxiago, benetan. Da gero, enpresie sortxerakoan, que ondin jogu ez dugu sortu, izena dekogu, baina ez dugu sortu enpresie, hiru hilabete galdu genuen laguntzak begiratzen proiektu egaz geldi. Osea, azkenen be, hain lan handize da laguntzak topetie, que lauron artean ginen danakaz berbetan, edo SL eitzen gu, edo kooperatiba, kooperatibagaz laguntza hone dekozu. Egon ginen, Bilbao ekintxagaz. Da, azkenien, 3 hilabete galdu genu zen, ezebezin barik, gero konturatzeko, laguntzak lortzeko, dirue bier dozula, edo horre guzak begiratu ondo, da aurrera jun aurretik, pentseu benetan, zure lehengo jokorako, ia benetan hori bier badozun. Ze azkenien egon ginen hartzeko laguntza bat, 200.000 euroko laguntza bat, prestamo bat, karo, genekin, joku ez ala salduko, orduen laguntza hori galdu ingo zan, da horrengo jokurako ezingo genula hartun, ze lista baltz baten sartzen zara, ez badozun hori dirue bueltetan, ezta. Orduen, azkenean atxera bota ginen, da pila bat denbora galdu genuen, benetan, oza, zuen jokuko bizinoagaz jun horregaz amaiera arte nahi dut esan, guaz eginen gure proiektuegaz ikasteko asmoagaz, game eusegaz profesionalizatu egin zan, baina azkenien gure asmoa ikasti esan. Da hortik urten ginen, geuzak eitzen saiatu ginen, da azkenien pila bat denbora galdu genuen. Da hori eitzen saiestu. Osa, ikasteko proiektu eitzen basau zen, ikasteko da, ez diru lortzeko. Ingo zu gero joku bat diru lortzeko. Da apurbet hori izen da dana. Nola galderaren bat badekon, aldeu galdetu edo apurbet gehizau sakontzeko, arloren baten, egin dutena berba.
Jokue, bale, ez gize. Jokueri buruz ez dutin berba. Azkenien da plataforma bat, aldot YouTubeen trailera jarri. Errezagoa izango da. Da plataformas bat, retro-plataforma bat, apurbet Celesten, bueno, Celesten. Ez dugu Celesteko como influentzia askorik, baina gure barik hartu dugu influentzia hori. Nahi dut esan, hasieran ez ginen hasi como... Ez genuen hartu Celeste... Ui, Celeste hasi nazi. Irazte. Ez genuen eukin Celeste como objetibo moduen edo... Ez dakit zen esan, kastela ez bez jasurtetan. Referente moduen. Baina gitxik azkenean influentziak sartzen ez ziren, da joku asko... Celeste modukoa da, baina bueno. Retro plataformaz bada, da beste akatxe bat izen zen Game Jameko joku bat ingen genula. Azkenean Game Jam baten ez hauz ikusten joku hau ia industrian albadan sartun edo ez. Konturatu ginen askoz bez gero hau, plataforma jokuek oso gatxak direla saltzeko, adibidez, uste dela como generoik gatxenetarikoaz, pila bat joku dauz, azkenien honek jokuek oso errazak dire eitxie, da azkenien industrian azten diren asko joku honetatik azten dire, da genero oso satura hau da. Da oso erreza izeterakoan, jentie be asko bultzatu deu, edo asko sakundu deu mekanikatan, da innovatzio oso gatxa da. Da, bueno, berriro jarriko bideoa. Da, Precision Platformer bat, vampiro bateri buruz, non bere gurasoak oporretan jun dire, da, karo, vampiroak dize lesbia bat urte bizitzen dire, da, horren arabera, horren oporrak hartzen da bez, da, orduen noen dara, como 5-6 urte ez dizela buelteu, ze oporretan dauz, da, orduen jokuko txarrak, demonioak, horren lurrek hartzen hasi dire, da gurasoak heldu aurretik dana errekuperau behar deuz, bestela zigorra hartuko dugu. Da, hori, aventura bat azten da, demonioan gaztelure juteko, da beren lurrek errekuperetako. Da hori da, ez deko askorik, bi habilidadeko, plataformi hor behien jartxie, da planietie, ez deko askorik. Da hori da. Bai. Bueno, Luises. Bai, bota galderak hori zesateko izan da. Mikro arabilitze, hola no boto. Bai. Bai. Bueno, guen txoten gu. Ikusi dut pizka bat dagoela, euskaraz egongo da. Bai, Game Orange segaz batera argitaratuko dugu euskera, zoen dela asko kontaktue jarri ginela. Bai, de hecho, Game Ousien egun ginen ondino, ja urte baina gehiago paseo da. Hori da. Baina, bueno, ez deko testu askori bez, oso horrez ingo duzu honetan. Da, bai, euskera egongo da beste batxetan be, uste dut, bueno, publisheren arabera izango da, baina probablemente japoneraz da Europako beste batxotan, beste eskutxan. Eta nola arduratuko da japonerara esaterako itzultzen? Bai, gauz, publisher bategaz berbetan eta partner bat deko Asian, Japonen argitaratzeko, da ez askuen eurek eingo biela itzulpena. Suposatzen dut partner hori eingo daela itzulpena. Supongo, bai. Uste dut olain izango da. Beste galderaren baten bat badagoen hortik, bai, bota.
Bueno, neuk aprobetxatuko mikroan jaunda jaben nagonez. Komentatu ez du, Gaua Gamesekoak ezautu zinatela Game Jam batetan, ez dakit Darby is here forever ideia bentzat kontzeptua Game Jam hartatik aterazten. Bai. Nola antzematen dezu, garapen bat egin dezunean, Game Jam baterako dana denbora limitatu daukazu jolas bat egiteko, kontzeptua sortu dezunean, kontzeptu horrek etorkizun bat izan dezakela, jada merkaturatu daitekeen bideojoko batekin. A ber, azkenien, nire ustez, sortia da. Nahi dut esan, Game Jametik joku asko urten dire, adibidez Celeste edo Hollow Knight, baina, bueno, azkenien industrize joku hori hartu behar dugu. Orduen, aldozu moldatu jokue, begiratu egin merkatu analiziz bat, ia ze joku jolasten da biezen jokalarizek oingo urtietan, da moldatu zure jokue, horrek, ez dakit zen esan, nesesidadiek, Erantzuteko azkenean, bai. Hori, orduen, ez dakit ikusi bat zuen Hollow Knighteko Game Jameko proiektua, baina bakarrik dau personaje, ez dago ez zeber gehiago. Osa, azkenien hartu bien, bai, como que ez, Game Jam batetik urten ban. Bueno, Game Jam batetik personaje hartu bien, da besti itxuran bat emun bien. Ze, azkenien Hollow Knight uste top-down bat zala, da gero, bueno, obviamente, danak ez esten zelan da joku, Orduen, Game Jametik joku komertxal bat beratxe oso gaitza da. Azkenien, edo moldatzen zu industriara, edo probablemente ez dozu salduko. Por lo menos, gure esperientzia hori da. Takitzi beste emateko suertik. Bueno, niri bototeko aprobetxeko orduen, ez da. Untxago ez komendaz, Game Jamak, Darwin ideie, zuek plataforma joku baten bile joan zinen azikeratik. Eta holan izen bada, segaitxik, ez? Errezago ezala uste zen duen, guztetan jatxuelako izen zen, beste arrazoiren bat egon zantartien. A ber, ez naz, ondo goratzen. Azkenien Game Jamien brainstorming asko etxen da, garrantzitsuan nire ustez. Idei hartxe da uste zei idea edo ekin genuzela, da azkenien bota zinozin genuen, da kasualidadez hori urten zen. Beste plataforma batzuk egon zirena uste dut, baina beste joku mota asko egon ziren. Osa, azkenen kasualidadi zen zen. Osa, plataforma joku izetie, da Darby izetie. Osa, igual beste joku bat egaz egon ginen gaur hemen, edo igual ez ginen hemen bez egon orduan, ez dakigu. Osa, ez ginen idea horregaz hasi, baina honan urten zen. Ados, kasualidea portxu eta orduen. Eta, heldu gure konotxon bebai, publizerran argitaletxien gaizeri ez, askotan aipatu zu itxaldi zen. Eta nik uste gaur egun bertoko indi taldiengan eta garrantzi handiz edekon gai bat dala, ezta? Azken finen, gero ez da publizer gehiago ikusten gabiz estatu mailan, Europa mailan, indi argitaletxeri begire jartzen ditzenak, ez? Baina zuok indi moduen, talde moduen, zer da bilatzen dozuna publizer baten gaitxik? Hau da, askotan eskatzen dutxu itxulpen aukerak, ez? Japonera itxultzeko aukeria, portietako aukerak, beste plataforma batzutarako jokue, beste plataforma batzutarako luteko aukerak. Baina igual, zuek, batez hasi beharrizik izan da, beste zozer bilatu aldozu, ez? Adibidez, laguntza ekonomiko horrek bilatzeko, ez? Laguntzie, edo beste babes mota bat. Orduen, zer da zuretzako publizer batek benetan eskaini berko bana, batez behin indi hasi berri bat entzat? Nire ustez, zuk dirue bat dekozun ez deko zer gaitxik dirue emon. Nahi dut esan, jokue itxeko. Normalien, jokue budget bateko, ez dutan... Aurrekontu... Bai, aurrekontu bateko. Da, aurrekontu hori diru berdine jartzen da marketingen, da jokue itxeko. Adibidez, jokue 1.000 euro baliza bada bezen, normalien 1.000 euro jartzen dire marketingen. Da, orduen, marketinga itxeko oso garrantzitsua da. Hau da, beti, zuk diru ez badekozun. Osa, azkenien, zuk badekozun 1.000 euro jokue itxeko, da beste 1.000 euro badekozu zen marketinga itxeko, azkenien azaro jun marketing agentza batera. Adibidez, bakarrik arlo horretan berbetan. Gero, bebai, azkenien zuk diru badekozun dana ordaintzeko, azkenien aldo zuen self-publish bat esaten dana, portak eitxerakoan, itxulpenak eitxerakoan, edo dana eitxerakoan. Adibidez, gu eskatzen dugu, gu ez dekogu
testetako talde bat. Ba hori Publisherrak itzen dugu mentorizazioa be eskatzen dugu, beti esartzen gara esaten ez gara profesionalak, gure lehenengo jokue da, baina ikasi nahi dugu. Da horrentzako be garrantzitsua da, gu holan harremanetan holan jartzen, no? En plan, nahi dut zu niri como klasik emotie edo zutik nahi dut ikasi. Da, bebai, beste zerbitzu gehiago emoten da bez, a ber, ez dakit, hemen topekot, beti dekogu gure... Batez bedin jotxuta danaz, Bai. oin gitxira arte beste estudizo, indi estudizo batzukaz, zalantza berberak ikusietaz, ez? Igual batzuk izkantzen dutxila bakarrik, promoa, ez marketing egitxe, baina Bai. igual ez da heltzen bezeru gure maiara, zer esolatan apurren mogitzen da, eta hori estudizak alde guain. Bai, hori be gatsa da, ze adibidez, estudio asko ez dabe dirurek jartzen jokuen, no? Da gero esaten txue marketing egingo dabiela, edo 30.000 euro jarriko dabiela marketingen, da azkenien, zube ez batzasun emoten publisherrari dirue berreskuratzeko puntuen, nahi dut esan, fortxeu publisherri diru esartzeko zure jekuen, eurek... Irabazirik eukin batek edo, ezta? Ze, nahi dut esan, adibidez gu gauz berbetan publisher bategaz dirurik ez dozko zela emongo. Orduen, berak lan egin barik ja dirua irabazten hasiko da. Orduen ez deko motivaziorik jokuen lan eitzeko dirue lortzeko. Ze ja lortu edo dirue, ze ja joku edeko, aunque sea 1 euro lortuko dedoz edo 1.000 euro lortuko dedoz, baina, eske doainik da diru hori. Orduen ez dabe esfortzurik jartzen. Normalin zer da dozten dela, zati beteruti esu hon irabazizena, edo hori zer da? Bai, normalean hori itzen da. Publisherrak diru moten dabienien, edo zerbitzu premium bat jartzen dabienien, gero diru oso hori errekuperadoa. Hori da, hasieran dirue lortzen hasten danien, dirue banaketie diferentia itzen da. Normalien publisherra sartu damen dirue berreskuratu hartien, porcentaje batzuk erabiltzen dire, da gero beste batzuk. Normalien dirue berreskuratzeko izeten da eunie publisherrentzat edo 80, eta gero izeten da, ezakit, 60-40 publisherrentzat alde edo 50. Ja, hori be jokuen arabera da, joku potentie bat dekozun, gehiago alko zu lortu zure txat. Baina joku txar bat dekozun, horrek posizio biago. Bai, azkenien jokuen arabera da. Ados. Eta zuok estudia hasi berri moduen, hori, untxe hau Darbi bera Steamerako argitaratzeko asmo duzu, urrengo proiektu hori ez dakitz, baina zelan ikusten duzu beste plataforma batzutara portietien kontue. Zuok gaizarie edo zentsu horretan be argitaletxe horren laguntzi behar duzu? Ez, gure kasuen argitaletxeen laguntzi behar dugu, konturatu gara, adibidez Nintendo Switchen argitalatzeko Unityko berzino mota bat eukibida, da uste como 1.000 euro edo behar izo da bizela, ez dugu 1.000 euro. Bueno, albo dozken egin, publisherrak ja 1.000 portin da bez, da orduen bakarrik 1.000 euro orduen baten, orduen ja... Garapen kitek edo zengo zinak, kite desarrollo. Bai, eso es. Da kontsola denetakoa, PlayStation, Xbox, danetarako bierzuk kit bat, da hori dirue balizo du. Da orduen hori normalien publisherrak itzen dabe. Azken finen, ez dakit, nahiko interesgarri zau dana, azken finen publisherra munduen sartzi da, bai. Jokue garatxie da jokue argitalatxie bi mundu dire. Ja. Bai, bi mundu dire. Eta azken finen zu hori ez txuen boten horretarako trabakuntzarik izango dugu, ez? Indizio estudizari zuek hori zozik ezten bidien, azken finen. Eta horregatxik, ez, sartu nez gai honetan, ze usteot argitaletxien ingurune sendo bat egotie beti dela garrantzitsue zulako estudizoan txat. Ikusten gabiz beste estudizo batzuk argitaletxek izetera pasatan da bizela, ontsa dibidez Ponkle, Vampire Survivors garatzailek bere argitaletxe argitaratu deu,
Pocket Pair, dizela Palworlden estudizak, ez, euren argitalatzi preste dabe. Horren, ikusten gabiz, garatzaileek eurek sartzen da bizela mundu honetan bai, gero ez da gehiago, ez da? Nik uste etorkizunen aldatzen joango dala, ez dakit zuk iritsi behar bera deko zuen? A ber, eske azken industritxe oso saturate dau da publisher guztizek ezin dabe joku guztizek hartun. Orduen gero eta publisher gehiago dauz, ze gero eta garatzaile gehiago dauz. Orduen azkenien merkatuko orekarako beharrezko da azkenien publisher horre guztizek urtetie. Ja. Oso interesgarri, ez dakit hemen igual beste ideien bat buruetxu den honegaz danagaz, hola antzitziko du, bai. Mikroaz. Bueno, hilabete batzuk geratzen direla esan duzu, baina bugatxerakoan zer egingo duzu? Osea, segituko duzue zeo zer egiten, beste plataforma bat, edo agian, pues ez dakit, beste genero batzuk, edo zer? A ber, ezin dut zehazki jokuri buruz berbain, baina ez da izango plataformaz bat. Azkenien be egin dugu zen akatsak saiesteko gauz berriro hemen, da plataforma bat eitxe akats bat izan da. Orduen, begiratu dugu da beste joku mota bat eitxe erabaki dugu, da eske ezin dugu gehizaurik esan. Kontatu gaitxi, baina ez da izango plataforma bat, ez da izango. Pero daukazu zeo zer eginda edo... Ez, dokumentazioa. Bai, dokumentazioa bakarrik. Da ez dokumentazioa askorik, oza, como... 10 horri edo, oza, ez da askorik. Bai, ondino garatxeko asko dago. Vale, besterik, ametik. Listo. Bueno, holantze amatxiko gorruna zer. Izan, oso interesgarria dana, eta nik uste dut dan hori komeniakula burbet mundu hau ezagutzi, ez? Indizena eta argitaletxeena jakitzeko, ez? Zelan aurrera egin eta zelan landu behar dizen bideo jokuek. Orduen, eskerrik asko eta egongo gara aurrengo baten. Hori da, eta animo dar bigaz. Hori da. Eskerrik asko.